Ongi pasatu da poteoan, ta hobeki bazkarian. Gero gainera erdi diostetan emengo itzen arian. Gero emengo aireta kontu, gure barne izerdian. Ni joan enaizta gero berriz hauek lestarre erdian. Milesker zuei adio maule eta laister arte agia. Gaur bertso zonbait airatu dira, Mauletik ta Xiberotik. Gure saioak ukandu ainitz gehiena zen gozotik. Azkenean jende pixka bat ere urbildu zauku kanpotik. Barkatu gaizki eranak edo joan direnak ahotik. Deitu lasaiki nahi duzuenean itzuliko naiz gogotik. Euskal presoak gogoan hartuz bazkaldu gira gaur hemen. Anitz ez pasen ahaltzen ura eskaini dugu bederen. Orok dakigun nahi duguna ezin erreusitzea zer den. Eta ez dakit oraindik zenbat aldiz bildu beharko garen. Agian laister aitzaki gabe ditugu hauek eginen.